Bakearen museoa, Gernika hiri martiria, Gernika bakearen aldeko 20. mendeko ikonoa, totalismoaren eta gerra bazakeriaren kontrako simbolo unibertsala. Gernika mundu osoan da ezaguna. 1927ko aprilaren 26an, Espainiako Gerra Zibilean, Kondor legioak bombardeatu zuelako. Mundu osoan herritar armagaben kontra egindako lehen bombardaketa izan zen hura. Hogeigarren mendeko artelan garrantzitsuenetako batek tragedia irudikatu zuen. Picassoren Gernika. Margolan horrek herriak jasandako martirioa islatzen du. Gernika suntzitu egin zuten, baina batzaretzeak eta Gernikako arbolak ez zuten kalterik izan. Arbola horren azpian egin zuen Jose Antonio Agirrek hilabete batzuk lehenago karguaren zina. Gernikako arbola Euskadiren askatasunaren ikurra zen, eta are gehiago izan zen bombardaketatik onik ateratzean. Gernika suntzitzearekin batera Euskadiren askatasun aldarrikapenak ere amaitzean nahi zuten, baina ez zuten lortu. 14. eta 15. mendeetan Bizkaiko jaun izendatzen zituzten erregeek Gernikako arbolaren pean zin egiten zuten. Bizkaiko foruak eta askatasuna errespetatzeko konpromisua bere gain hartzen zuten. 1853an, Jose Mari Iparragirrek, gerrate karlistak bertatik bertara ezagutu zituen olerkariak, Gernikako arbola kanta idatzi zuen. Naiz eta berak ez jakin, lehen euskal erezerkian bihurtu zen. Euskal zubirotasuna nahi zuten herritarren ikur nagusian. Aritz sakratu hark zuen balio simbolikoa aintzat hartuta, Jose Antonio Agirrek Gernikako arbolaren azpian egin zuen lehendakari karguaren zina. Hauexek izan ziren bere hitzak. Jainkoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik azaben gomutaz. Gernikako zuaitzpean, herri ordezkarion aintzinean, nere agindua ondo betetzea, zindakit. Bombartean Euskaldunen askatasuna irudikatzen zuen arbolaren azpian karguari zineginez, Gernikako simboloa unibertsal bihurtu zuen Agirrek. Geroztik lehendakari izan diren guztiek Gernikan bertan egin dute karguaren zina, Jesus Maria Leizaolak izan ezik. Leizaolak 1960an Donibane Loitzunen egin zuen, Jose Antonio Agirreren hilkutzaren gainean. Agirre, lehen lehendakaria, gure izaeraren ispilu.